Bueno, nire izena Borja da, Borja Martínez Antoniana, Zarautzeko naiz, 28 urte azkat, eta Zarauzko Antoniano ikastetxean iterlana hezitzaileen modun. Eta hasi nintzen lanen Bizipozako voluntario gisa, pixkat ikusteko haurren beste errealitate bat, eta errealitate hori bizi nahi nuen aurrez aurre. Orduan, normalen ikusten zitugun errealitate horiek ezagutzeko sartu ditzat pixkat Bizipozako elkarten. Bueno, nik Bizipozai bi ekarpen dizkiet, pandemia garai hortan Zarautz inguruko hainbat ikastetxe ezberdinei elkarte ezberdinetako material didaktikoa banatzen ibili ginen eta informazioa ematen. Eta gero, azken urte hauetan ibili nintzen Durangoko azokan, Bizipoza dazkan hainbat material ezberdin, erakusten, saltzen eta pixkat informazioa ematen gure elkartei buruz. Borjai Bizipozak eman dio ezagutzia azkenean gure egunerokotasunean ikuste ditugula gehiamat aurreta zentratuta, esango dugu arazo, gabezi gabeko aurrak, gero azkenean ikuste ditugula ze aniztasuna ondin bizidean eta aniztasun guztiak ezagutu berritugula mu baten edo besten. Edo horretak ere nire laneak hori iruditu zait oso baliagarria, ze azkenen zuetuta zaude igual, famili mota batekin anitzia, aur mota batekin anitzia, da Bizipozak erakusten dizu, ez da bakarrekan hori, baizik eta zorionez, kristonako aniztasuna ondia dora, eta horren aniztasun hori ezagutu eta beste ere erakustia, edo zuia bakarrekan jakizitia, horren bere eta hori zizitzea da, garetzako kriston aberizgarria. Pertsona esela, Borja esela, nire Borja irakasle gisa ere jakitzea, nun bizigean eta bizigean honetan zenbat gauza azkeon, ez zait da.